Bueno, kaixo, beste egun bat ere, zuekin nator. Gaurkoan, pilateseko ariketa batzuk egingo ditugu, eseritasiko geha eta gero etzan da jarriko geha ozgora, bai? Behar deguna da toalla bat, eta ur botella bat, bai, urez beteta, tamaina zuek ikusi da pesa bat bezala erabiltzeko, bai? Bueno, estamos aquí hoy otra vez para hacer una sesión pequeñita, una sesión cortita de pilates. Haremos unos ejercicios sentados y luego tumbados boca arriba. Necesitaremos una toalla y una botella de agua. El tamaño, vosotros veréis, es para que haga de pesa, ¿vale? Pues nada, asingo bea, bai. Begira, bizkarra zuzen, hankak ireki egingo ditugu, eta hemen arnasa botatzen besoak aurrera, arnasa hartzen bera. Gogoratu hartu arnasa sudurretik, bota otikan. Arnasa botatzerakoan, saiatu txilborra bizkarrez urrera sartzen, abdominalak fuerte mantentzeko, korea ondo aktibatzen. Gelditu hemen goian. Oso, begira hemen, arnasa botatzen alde batera bizkarra rotatu egingo duzu, arnasa hartzen buelta. Aldatu beste aldera, arnasa hartzen buelta. Berriro, begira, arnasa botatzen alde batera, txilborra fuerte, abdominalak fuerte, arnasa hartzen buelta. Arnasa botatzen aldatu beste aldera. Oh, sondo. Bi gehiago. Oh, sondo. Begira, arnasa botatzen aurrera. Arnasa hartzen, buelta erdira. Berriro, arnasa botatzen erdira. Sorbaldak behian mantentzen saiatuz. Bi gehiago. Oso ondo, azkena. Oso ondo, jei, txibesoak, begira. Hemen, edo biankak jasota, edo biankak gurutzatuta, edo nik egingo dudan bezala, bat aurretikan, beste atzetikan. Eta pesita, alde batean, begira, arnasa botatzen luzatu, arnasa hartzen buelta, berriro, ondo aktibatzen, txilborra bizkarrez urrera sartzen, sei aldiz egingo dugu. Azkena. Oso ondo. Begira, aldatu egingo duzu. Hemen berdina bai, izango litzateke hemendikan. Arnasa botatzen luzatu. Oso ondo. Hankak horrela, nahi baldin badituzu, ere mantendu. Ben, niri ere oso go, egiten zaite ben. Lau. Bost. Eta ze, oso ondo, begira, zuek mugitu gabe bai, eserita, hankak luzatuta juntu, ni hemen. Begira, besoak hemen aurrean, roll down egingo dugu, hau da, banan-banan bertebra guztiak pelbisa baskulatu borobiltzen bizkarrezurra, banan-banan bertebra guztiak jeitsi egin behar dituzu. Artu arnasa hemen behian, arnasa botatzen. Horain, gora, abdominala ariketa da, bai? Abdominalan indarrakin, gora eta bera egin behar dezu, poliki-poliki borobiltzen, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen, buelta. Benga, borobildu, poliki-poliki, hartu arnasa hemen, arnasa botatzen, gora. Azkena, behian gilitzeko. Oso ondo, begira hemen behian. Hankak jasoko dituzu, gerrilan zabaleran, besoak
Hemen duze, arnasa botatzen besoak atzera. Arnasa hartzen buelta. Piskatan honeago torriko naiz. Osondo, arnasa botatzen besoak atzera. Arnasa hartzen buelta. Begira honi, gehitu egingo diogu hanka bat, tolestuta gora. Buelta hartu arnasa, aldatu bestea. Bi gehiago, benga arnasa botatzen, ondo aktibatzen korea, ondo aktibatzen abdominalak, azkena. Oso ondo, begira, eta oraingoan, bi hankak batera doaz arnasa botatzen. Gora, arnasa hartzen buelta. Besoak atzera eramaterakoan, bi hankak batera gora, tolestuta. Azkena, hankak tolestuta goian uzteko. Begira, besoak geldi, bai, pisua mantentzen bakarrik. Artu arnasa hankan puntakin lurra ikutu arnasa botatzen buelta, gora. Orain bestea, artu arnasa bera, arnasa botatzen, gora. Insekto muerto deitzen da ariketa, ho? Artu arnasa bera, arnasa botatzen, gora. Artu arnasa bera, arnasa botatzen, gora. Gogoratu kurbatura lumbarra mantendu egin behar dezula. Tienes que mantener la curvatura lumbar. Oso ondo. Bi hankak tolestuta goian mantenduz begira abdominala oblikuo alde batera eta buelta hartu arnasa. Aldatu bestaldera. Hartu arnasa buelta sei egin behar ditugu. Animo, benga fuerte abdominal horiek. Ondo aktibatzen. Osondo, bale, ba bolitan helduko zea, heldu bolitan segundutxo batzuk, osondo, heldu bolitan deskantzatu segundutxo batzuk hemen, belaunak helduta deskantzan bolita. Bale, osondo, begira, besoak hemen goianakak tolestuta, zubira jungo geha, gogoratzen zeate zubila puente, bai? Mira. Pelbisa baskulatu eta banamanan bertebra guztiak ilo. Mantendu hartu arnasa, arnasa botatzen jeitsi poliki poliki. Ikasi behar dezu pelbisa baskulatzen, bai, lehenengo. Lumbarrak ez daude lurrian apoiatuta, bai? Nola lumbarrak goian gaudenean, zutik gaudenean, kurbatura txiki badaukate, etzanda gaudenean, ebai, kurbatura hori errespetatu egin behar da, beraz. Zubila iotzerakoan lehenengo, kurbatura hori desegin egin behar dezu, iotzeko. Bai? Eta buelta poliki-poliki. Gogoratu, lehenengo desegin kurbatura lumbar hori. Lehenengo lumbarrak behera eraman, eta hortikan ja gora guaz. Artu arnasa hemen, arnasa botatzen jeitsi. Beste bat, goian gelditzeko, zubilan gelditzeko. Bai? Hemen, begira, arnasa botatzen besoak atzera, hartu arnasa buelta. Berriz arnasa botatzen besoak atzera, hartu arnasa buelta gora. Venga, animo, txilborra bizkarre zurrera, fuerte abdominalak, fuerte ipurdia ere, eh? Azkena eta gehitu egingo diogu, hau zaila da, bai, ezin duenak besoekin jarraitu dezala. Begira, arnasa botatzerakoan besoak atzera, eta hilo hanka bat tolestuta. Buelta hartu arnasa, aldatu bestea. Oso ondo, ba, hemen jeitsi poliki poliki zubila. Osondo, eta hemen bukatzeko abdominala normala arnasa botatzen gora, arnasa hartzen bera, arnasa botatzen gora, venga fuerte abdominal horiek arnasa hartzen bera.
bosgarrena, eta azkenak ingoaz. Oso ondo, bale? Ba hemen ja, jeitsi besoak, heldu bolitan beste segundutxo gutxi batzuk. Hemen, ilotzeko, lateral batean jarri, eta hortikan eserita, ispiluari begira. Oso ondo, luzatu egingo dugu pixka sordala. Bueno, eta honekin badakagu beste saio bat, bai, txikia, baina pilatesekoa egiteko klase aerobiko bat egin eta gero adibidez, bai, edo bakarrik soilik. Espero dut gustatu izana, bai, ikusi duzuen bezala dena landu dugu, bai, besoak edo sorbalak, hankak, abdominala, korea, oso garrantzitsua korea pilatesen, bai, zentroa. Korea, ez dakiten entzako, abdominalak, zoru pelbikoa, ipurdia, sakoneko muskulo guztiak, bai. Aldatu, beste aldera, bizkarra zuzen. Oso ondo, eta bi eskuekin bera, bukatzeko. Bale, oso ondo, bueno, ba, beste bat arte. Agur!